Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer moduz gaude. Formakuntza batetin ator eta posposik eta idei berriekin. 26an noski zuentzako dena prest daukat. Eta jakin nahiko nuke ea zu entrenamendu ontako prest zauden. Lehentasuna seme-alabake edo ikasleak, irakasle bazea, izango dira? Ez da izango hor kurtxo bat eukiko duzuna hor ordenagailuan hor kasoin gabe, ez? Zergatik horretarako ez dago diseinatuta. Badao diseinatua, semeak alabak pentsamendua erabiltzeko eta emozioen kudeaketa egiteko. Jakiteko ere bere talentuak eta bere doaiak zeintzu diren eta martxan jartzeko bere helburuen mesedetara. Beraz, aprobetxatu nahi baduzu gainera lehenengo bostentzako bono batzuk gordeta ditut. Beraz nahi baduzu arazoen aurrean antsietatea, erabetasuna, perfekzionismoa, autoestima igotzea, zurea da entrenamendua. Beraz, adi egon, alarmak jarri larun batean. Egun polita pasa.